Aurten ere, Tolosaldea Sahararekin elkarteak antolatutako maiatza borrokaren egitaraua aurkeztera gatoz. Maiatzak 10ean, Frente Polisarioaren sorreraren 42. urtemuga ospatuko dugu. Ekitaldi guztiak arratsaldeko 7:30 izango dira. Aurten, nobedade bezala, 2 idazle etorriko dira, bat Saharara, Ali Salem Iselmu, eta bestetik Lander Laborde, Tolosarra. Ali Salem bere azken liburua aurkeztuko du, Un beduino en el Caribe, eta Lander Laborde bertsoak botako ditu, idatzitako bertsoak eta poesiak aurkeztuko digu Antxon Bandresen bidaiaren txokoan, maiatzak 12an, asteartean. Aurten gazten mugimendua presentzia handia izango du gure egitarauan, eta 2 ekitaldi izango dugu lotuta gazteekin. Alde batetik, 2 gazte saharar izango dira, alde batetik Ahmed Brahim Etanji, lurralde okupatuetan bizidana, eta bestetik Lutxa Sale, Tindufeko saharar errefuxiatu kanpalekoetan mugitzen dana. Bakoitzak bere eremuko gazteen antolaketa eta borroka aurkeztuko digu. Ibarrako gaztetxean izango da, maiatzak 19an, asteartea. Gazteekin lotutako beste ekitaldi bat, dokumental baten bidez etorriko da. Dokumental honen izenburua Raíces y Clamor izango da, eta aurkeztera etorriko dira alde batetik dokumentalaren zuzendaria, Ebaba Ameida Jafet, eta bestetik Nicolás Calvo produktorea. Esan beharra dago, Euskal Herrian estreinakoz botako dala dokumental hau, eta dokumental hau mundu osoan dabilela parte hartzen festival desberdinetan. Emanaldi hau Bilabonako gure antzokian izango da, maiatzak 15ean, ostirala. Beste dokumental bat ere izango dugu aurtengo maiatza borrokan, eta oraingo honetan Juan Carlos Izagirre izango da egilea. Oraingo honetan, lurralde okupatuetan izandako bidai baten dokumentala egin du, izenburua izango du Mezuak Mendebaldeko Sahararatik, eta bestetik ondoren hitzaldi bat izateko aukera izango dugu berarekin. Ekitaldi hau Tolosako udaleko pleno aretoan izango da, maiatzak 14ean, osteguna. Esan baita ere, maiatzak 15etik 20 arte, Tolosako Triangulo plazan, Jaima de la Resistencia antolatuko dala. Eta jaima honen helburua izango da gerturatzea Sahararen realidadea gure beste hiritarrengan. Eta maiatzak 20ean bukatzeko aurtengo maiatza borrokan, izango dugu elkarteratze bat 2 lelopean. Bat Marrokoko mendebaldeko Saharatik eta bestea autodeterminazio eta independentzia mendebaldeko Sahararentzat. Elkarteratze hau izango da Tolosako Triangulo plazan, maiatzak 20, asteazkenean.